euskal literaturak momentu honetan zeresan eta zerekarri asko dauka. Esango dukenik, normalizatu baino zerbait gehiago egin dela euskal literatura, ez hainbeste kantitatean, modu absolutuan, baino bai kalitatean, gaur egun euskal literaturan beste edozein literaturatan egin daitezkeen sorkuntzak egiten dira, beste edozein literaturatan egiten diren ekarpenak egiten dira, eta autoren kalitatea nik uste dut nazioartean ere ezagutua dela gaur egun, ezta? Eta zentzu horretan behar zuen euskal literaturak errekonozimendu publiko bat, eta nik uste dut izaten honen bidez, ba, errekonozimendu publiko hori, alegia kalitateari begira jadanik bermatu daukagun errekonozimendu hori lortzen dela, besteak beste ikusgarritasunari begira, ez da? Ekintza hauek ikusgarriago egingo dute euskal literatura, eta euskal literatura frogatuan izango du izugarrizko kalitatezko gertakaria dela. Nik esango nuke, azken Euskal Herrian, azken euskal literaturarekin, azken 50 urtetan eman den jauzia, beste inun ez dela eman. Eta kostik izan behar dugu honetaz, eta kostik izan behar dugu baita ere, ikusgarritasun horri begira arazo batzuk badauzkagula, esate baterako erdal komunitatera iritsi ezina, ez da? Paradoja bat da, esate baterako aipatu dugun bezala, Ramon Saizar Vitoria bezalako idazle bat edukita, orain hor daukazue bere mostro lan hori argitaratu berri duena, eta mostro lana ez dut bakarrik zen kantitateagatik eta tamainagatik, baizik eta izugarrizko lana dalako, esaten duen paradoxikoa gutxinez bazela, bere hirian, Donostian bertan, ezaguna bezala izatea Ramon Saizar Vitoria, ez da? Nik uste dut normalizazio bat lortuko badugu, hau ere gainetu beharko dugula, ez da? Eta zentzu honetan, itzulpen sistemak albidetuz eta beste lortu daitekeela.